Urnetarrek apustu bitxia ikusteko aukera izan zuten joan zen hilaren 3 igandea. Herriko probalekuan bi ponien arteko lehia bizia ospatu baitzen. Honetan Urnetako poni batek jolasti Hondarribiko Txungitoren aurka egin zuen. Bakoitzak bere pisuaren bikoitza eraman behar zuen. Eguerdi aldera hasi zen proba herrian eta bertatik bertara ikusteko jende ugari bildu zen probalekuan. Ia 200 bat pertsona bertaratu ziren egun horretan. Mikel Garaialderen ponia, jolasti, proba bikaina egin zuen. Lehena atera zen probalekura eta 55 plaza, 7 zinta eta 85 zentimetro egin zituen 103 kiloko harriarekin. Txungitok beraldetik bigarrena atera zen probalekura. Unai Arantza diren animaliak 165 kiloko harriarekin 54 plaza, 5 zinta eta 1 bat eta terdi lortu zituen. Azken momentura arte itxoen behar izan genuen irabazlean hortzen jakiteko, izan ere Txungitok irabazteko aukera handiak izan zituen, baina frogako azken 55 segunduetan ez zen mugitu eta horrek azkenean bigarren postua eman zion. Beraz, Urnetako ponia jolasti bilakatu zen irabazle txalo artean.